Jesusentzat inporta da Moisen legearen betetzea, baina erraiten dauku ez dela aski. Berpiste bide bat eskaintzen dauku. Gure izaite osoa unkitzen duen bidea. Nola? Begiratuz, komunikatuz, ekintzez. Orduko kundalarien maneran, Jesusek hiru simbolo, hiru adibide emaiten dauzkigu. Begiak, soaren xusentasunean. Ahoa, elearen zintzotasunean, eskuak, keinuen estitasunean. Eskua. Jesusen arabera, ez hil dion legearen betetzea ez da aski. Urrunago badoa. Gure bihotzetan den agresibitatea eta kesia gaindituz. Neork hil ez duen hark bete du legea bai. Ahatik, bere burua indarkeriatik libratzen ez badu, ez du jainkoa errege bere bihotzean. Kesua bihotzaren bultari nausitzen deno, maitasuna ez da sortzen ahal, garratzen ahal, eta manuntarik urruntzen gira, maita aldeko laguna zure burua bezala. Begia. Zaila zauku bester begiratzia, bekaizkeriak gure barnia nahasi gabe. Jesusek mundua berak ikusten duen bezala ikustea eskaintzen dauku. Nola? Haugideari so eginez, ez menperatzen duen so batez, baizik eta eraikitzen duen so batez. Ahoa, hitz susena, ele argia, horiek dira ere konfiantzian bizitzeko beharrezkoak diren baldintzak. Zintzotasun hori ez da alta hain ardura entzuten. Hiru simbolook ekintzen bidez maitasunaren bizitzerat deitzen gaituzte. Osasunaren igandean, urratsuntan sartzen gomit gira. Ezagutzen duta norbait eri denik, bakartasunean bizi edo kolpatu duta norbait. Emadazu jainko ona, oartzeaz bestearen beharraz. Emadazu jainko ona argi ikustea, zoin diren hitz xuxenak jarrera egokia, sustengoari buruz joaiteko, baketzeari buruz joaiteko. Emadazu jainko ona, ene beldurren gainditzea bestearen zaintzeko. Jesusek dio, zatozte eneganat, estitasuna, errespetua eta egia sekatzen duzien guziak. Gure inguruan hainiz dira Jesusi segitzerat entseatzen direnak, bai, bizitzearen mirakulua hor da, elgarren atxikimendua, maitasun egiazkoa, hizkuntza leiola. Bainan, oartzen ote gidea gure esku dela.